Iepa ikasleo, gogoratu DB bigarren mailan gaudela, lehenengo unitatean. Soriona, neurrian da ona. Bideotzoretan, laugarren adierazpena landuko dugu, adierazpen algebraiko landuko ditugu, eta honen baitan, ekuazioak, formulak eta identitateak azalduko dira. Helburua, itxesko adierazpen bat dagokion adierazpen algebraikoekin lotzen ikastea, edo alderantziz. Adierazpen algebraikoak itxesko adierazpenekin lotzen ikastea. Guazen. Zer da adierazpen algebraiko bat? Adierazpen algebraiko bat izango da zenbakiz eta letraz osotutako adierazpenak. Simple. Esate baterako. Aken bat. Hemen, letra bat izango dugu, A eta zenbaki bat. Bat. Hortaz, aken bat adierazpen algebraiko bat izango da. Edota, bi bider beken bat. Parentesi artean. Edota, hiru bider x gehi bat. Hemen nahazten dira zenbakiak eta letrak. Eta zenbakiak eta letrak nahazten diren momentuan, adierazpen algebraiko baten aurrean egongo gara. Noski, adierazpen algebraiko horrek, azalpen bat izango du, esate baterako, aken bat, izango da, zenbaki baten, a zenbaki horren, aurrekoa. Aurrekoa zeratik, ken bat alako. A bada 7, aurrekoa izango da 6, 7, ken bat, 6. Modu bardinean, hemen, bi bider parentesi artean, beken bat, jartzen badugu, lehen esan dugu, aken bat zenbaki baten aurrekoa da dela. Hortaz, beken bat ere, zenbaki baten aurrekoa izango da. Eta bider bi hori danez, zenbaki baten aurrekoaren, bikoitza. Beste adibide honetan, bardin, kasu honetan izango da, hiru bider, parentesi artean, x gehi bat, zati bi. Beken bat, edo aken bat, zenbaki baten aurrekoa zan, x gehi batan ez, izango da, aurrekoa izan beharrean, urrengoa. Hortaz, zenbaki baten urrengoaren, hirukoitzaren, erdia. Simple. Lehen esan dugu, adierazpen algebraikoen artean, 3 landuko ditugula. Ekuazioak, formulak eta identitateak. Zelan jakingo dugu zein dan zein? Hausnartuta. Pentsatuz, hemen daukaguna zer da. Esate baterako, hemen, pi biderra bardin 14. Kasu honetan, A horrek emaitz bat izango du, soluzio bat eukiko du, edo erro bat eukiko du. Kasu honetan argi dau, A hori 7 dela, 7 bider bidi, 14 bardin 14. Adierazpen algebraiko batek, emaitz bat duenean, ekuazio bat izango da. Hemen adibidez, bi biderra bardin 14, hemen, ak emaitz bat du, erro bat du, soluzio bat du, hortaz, ekuazio baten aurrean egon. Formularen kasuan, aldagaiak nahaziko dira. Hemen, A bardin, A berbi. Kasu honetan, ez du soluziorik, eta berdintzaren eskerren eta eskuman duguna desberdina da. Kasu honetan, formula baten aurrean egon gara. Hemen aldagaiak erlazionatu egingo dira. Baina ez dago maitzik. Eta ikusten den moduan, letra bat baino gehiago hartzen da. Identitateen kasuan, hemen, letra bat baino gehiago agertu daiteke, baina berdintzaren eskerran eta berdintzaren eskuman agertzen den guztia bardina izango da. Hau da, bardin da A eta beren soluzioak edo erroak zeintzuk diren. Bardin da. Izan ere, berdintzaren eskerren eta berdintzaren eskuman duguna bardina da. Hemen parentesiak entzen badugu, bi biderra, gehi, bi bider B. Hemen dugunaren bardina. Hortaz, labur bilduz, emaitza. Daukanean, berdintza algebraiko horrek emaitza. Duenean, ekuazio bat izango dugu. Berdintza algebraiko horrek, aldagaiak erlazionatzen duenean, eta berdintzaren eskerren eta eskuman agertzen dana, desberdina denean, formula baten aurrean egon gara. Eta berdintza algebraiko horretan, berdintza ikurraren eskerren eta eskuman agertzen dena, bardina denean, identitate baten aurrean egon gara.